yas. Bringing you that rock and roll, rhythm and soul, reggae and blues and the grooves you can use. Bakea, pertsona, beste pertsonekin eta inguruarekin errespetuan oinarritutako jarrera bat da, ez? Ekintza aktibo bat, ez da egoera lasaia edo gerrarik gabe. Justizia bilatzen duen egoera batzuk dira. Eta gazteok zer eskaini dezakegun, ba, ados ez gauden egoera horietan aurre egitea, baina beti ere bide ez violentoak edo erabiliaz. Errespetutik eta justizia aldarrikatuz, baino inor mindu gabe. You don't need the aura, you need the dance floor. Hand it, please. I love it when I feel the beat. When you come in, shake my bones. Bueno, niretzat berez bakea da jarrera bat, ez? Egunero izan behar dugun jarrera bat. Harri dago gatazka asko bizi ditugula egunerokotasunean. Baina batez ere jarrera horretan empatia izatea, bestearen mina aintzat hartzea eta komunikazioa egotea. Bueno, azten partetik instituzioetara edo gure bake kontzeptu hori zelan trasladatu, nik uste dute gazte guztiok bizi egunero bizi ditugun egoera horiek aztertu, gure sentimenduak aztertu, denak bildu, elkartu edo topaguneak egin eta plazaratu, ez? Eta espazio zehatz bat izatea bakearen inguruan hitz egiteko, hori da aldarrikatu behar duguna gazteok berez. That's when I